Ikusi dezagun bideo honetan nola ebatzi zirkuito aritmetiko ezberdin batzuk. Batutzaileak, kentzaileak, sarrera ezberdinikoak. Orduan, bueno, hasi gaitezen honekin. Hau, batutzaile ez inbertsora uste dut izan behar dela. Hemen, begira, oso garrantzitsua izan behar da aurreko bideoan esan dizudana. Konfigurazio honek egiten duena da hemen dagoen tensioa hemen ipini eta amplifikatu bider bat gehi errebi zatirre bat. Orduan, ariketa hauetan, atal hau ez dut egin behar. Kontuan izan behar dut aurreko bideoan egin dudan ebazpena, hemen VI izan da, eta kalkulatu dugu, intensitate hau, gero VO, eta ikusi dugu honek hemen daukagula, hemen daukagun tensioa amplifikatuta bider bat gehi errebi zatirre bat. Ados, orduen ebazpen hori badago aurretik eginda, orain egin behar dudana da tensio hau kalkulatu, eta gero kontuan hartu irabazpen hori. Begira, hemen bakitu hemen bi resistentzia hauek eta hemen bi tensio sarrera. Hemen daukagu operazionala, eta hemen pentsatu beharko duzu ezue, jode, hemengo impedantzia infinitoa denez, oso handia denez, konparatuta resistentzia hauekin, operazional honen sarrerak ez du eraginik izan behar zirkuito honetan. Hau, independiente bezala ikusi dezakegu. Zirkuito hori ikusi dezakegu, horrela hemen V bat, R, eta hemen V2. Zirkuito izan genezake, eta hemen izan behar dugu, nodo honetan, V+. Zirkuito ebazten badegu, kalkulatu dezakegu. Hau, bale? Orduen, ezabatu behar dut hau, eta hori kontuan hartuta, hemen daukagun intensitate hau, joaten da hemendik. Bale, orduen, nola ebatzi dezakegu hau? Gero egingo dut gainezarpen printzipioarekin, asko ze eleganteago izan behar dela, baina zuek aztertzen badituzu zirkuito hauek eta intensitatea kalkulatu, nodo honen tensioa atera behar zaizue horrelaxe. V+, atera behar zaizue, bi hauen arteko tensioen baturaren batez besteko balioa. V bat gehi V2, zati bi. Hori egin dezakezu intensitate hauen berdina izanez, hemen honi Kirchhoff egin, I bat berdin I bat, honi egin eta ateratzen zaizue hau dela. Bale, orduan zirkuitu bezala aztertzen baduzu horrelaxea, atera beharko zaizue, eta gero, oiko atal honek egiten duena da, hori bider bat gehi errebi zatere bat. Orduen VO, zuzenean kalkulatu dezakegu, tensio hau, dala, V bat gehi V2 zati bi, bider honek egiten duen, irabazpena bat gehi errebi zati erre bat. Hau izango zen, zirkuito honen emaitza, hau da, irabazpen bat, eta bi tensioien batura. Bale, hau, horrelaxe egin beharrean, beste modu batera egin behar dugu. Gainezarpen printzipioa erabiltzen badegu, printzipio de superposizion, V, hau, horrelaxe hartzen badegu, ezabatzeko, marko, horrelaxe. Gainezarpen printzipioa erabiltzen badegu, asko ze eleganteago geratu behar dugu. Begiratzazue, suposatu behar dut, iturri hau daukagula bakarrik, eta hau balio gabetu. Hau balio gabetzea da lurrera jartzea bezala. Beraz, izan behar dugu hemen tensio hau, eta hemen tarteko tensioa izan behar da, bi resistentzia berdina baldin baditugu hemen, V+ izan behar da, hau da, V bat kontuan hartzen badegu, V+ izan behar da, V bat zati bi, V bat zati bi. Vale? Eta gero, V-on izan behar dugu tensio hori bidertuta, bider hauen irabazpena. V bat zati bi, bider bat gehi errebi zati erre bat. Esan dizuen bezala, hau ez dut berriz egin behar. Orain, V2 hartzen badegu kontuan eta hau balio gabetzen badegu, hemen lurra izan behar dugu, hemen V2, eta hemen bi resistentzia berdinak direnez, V+ izan behar da, V2-ren erdia. V2-ren erdia. Orduen irteeran, iturri honen eraginez, izan behar dugu V+en tensioa hemen izan behar dugula, V2 zati bi, bider irabazpen hau. Vale? Eta gainezarpen printzipioak esaten digu, irterago tensio osoa izan behar da, bi iturri hauen eraginen, batura, hau da, hau gehi hau, orduen izango genuke, hau faktor komun ateratzen badegu, bat zati bi, bider V bat. V bat gehi V2, bider irabazpen hau, bat gehi R2 zati R bat. Zirkuito ebazteko modu elegantena hau izan behar da. Batutzailea. Diseinatu dezakegu hau bi izateko, orduen batutzaile garri bat izan dezakegu, edo irabazpena nahi badegu, horrelaxe. Beste hau. Hau izan behar da, batutzaile inbertsorea. Ikusi dezagun zergatik. Hau erraxa hau izan behar da. Hemen gainezarpen printzipioa erabiltzea ez da beharrezkoa izan behar. Begira, hemen 0 voltio. Berrilkadora negatiboa daukagunez, hemen ere bai. Beraz, zuzenean kalkulitzakegu intensitate hau, eta beste hau. I bat
zuzenean kalkulatu dezakegu v bat, ken 0, zati r bat, v bat, zati r bat, eta ibi ere bai, ibi zuzenean kalkulatu dezakegu, zeren hau ezaguna, hau 0 voltio, beraz v2 zati r bat. Eta hemen zer gertatzen da, no honetan edo bide gurutze honetan elegatzen dira bi intensitate hauek, hemendik ez da joaten ezerrez, piko amper edo nano amper pixka batzuk, 0 bezala hartu behar ditugula, eta bi hauek batu behar dira, hemendik joateko. Hemen Kirchhoffek esan behar digu, hemengo intensitatea, I dela bien batura, I bat gehi I bi. Beraz, hemen izan behar dugun tensioa, izan behar da, hau 0 voltio denez, VO, izan behar da, minus, hemen daukagun intensitatea, minus I bider R2, hau da, minus I bat, gehi I bi bider R2. Berdin, ja jarri izagun, I bat da, V bat zati R bat, hau bi esan dut, hau bat zan, minus V bat zati R bat, gehi V2 zati R bat, begiratzen zuen birresistenziak berdina dira, faktor komunizateko. Bider R2 orduen orain, ateratzen bat dugu faktor komun R bat, hemen izan behar dugu minus R2 zati R bat, faktor komunazio eta bider V bat gehi V2. Bale, batutzailea daukagu, eta irabazpen negatibo batekin. Horregatik esaten zaio, batutzaile inbertsorea. Eta zergatia edo ebazpena hementsi ikusi duzu. Hemen gainzarpen printzipioa ez da behar. Hala ere, erraxa izango zen gainzarpen printzipioarekin. Ia, beste hau nahiko zakar. Hemen bai behar izan behar dugula gainezarpen printzipioa. Ia nutzago jarriko dut. Hemen bai izan behar dugula gainezarpen printzipioa. Orduan, kalkulatu behar dugu, hemen daukagu bi iturri beharrean n iturri ditu. 3, 4, 5 ez dakigu. Eta kalkulatu behar dugu bakoitzaren eragina irteeran. Honek egiten duena, ikusi duzu aurrerago, dala. Hemen daukagun tensioa bidertzen du bider bat gehi R2 zati R bat. Bale, orduen lehen da bizi egin behar dudana da, tensioa hauek kalkulatu eta gero zuzenean erabili irabazpen hau, dagoela kalkulatuta aurreko bideoan. Orduan hemen bai, gainezarpen printzipioa erabili behar dut, eta kalkulatu behar dut iturri bakoitzaren eragina irteeran. Orduan hartzen dut kontuan V bat, hauek denak balio gabetzen ditut lurrera jarrita, eta orduan zer izan behar dut hemen. Begira, izan behar dut zirkuitu hau. V bat hemen, bere R-erekin, eta gero hemen izan behar ditugu N-eken bat R. Paraleloan, ikusten duzu, hemen resistenzia bat, beste bat, ez dakitzen bat, eta azkenekoa, eta hemen izan behar ditut N-eken bat erresistenzia. Egoera hau izan behar da. Eta nodo honen tensioa da hau bera. Vale? Baina zirkuitu bezala hau kalkulatu beharko genuke. Orduan hemen egin behar dudan lehendabiziko gauza da N-eken bat erresistentzien paraleloa kalkulatu. Ia, N-eken bat. Edo eta orokorrean egin behar dut. Demagun ditu dela ez dakitzen bat erresistentzia paraleloan, ez dakitzen bat resistentzia, eta erresistentzia totala betetzen du, bere inbertsoa da bat zati R, gehi bat zati R, denak R balio dutelako, gehi, taka, gehi bat zati R, eta hori N-eken bat. Eta N-eken bat daudenez, pues N-eken bat, bider bat zati R da erresistentzia baliokide honen inbertsoaren balioa. Hau da, R totala beraz izan behar da. R zati N-ken bat. N erresistentzia izango baginitu, baliokide totala izango zen R zati N. Kasu honetan N-ken bat daukagunez, pues zatitzen da daukagun kopuruarekin. R totala da R zati N. Orduan orain zer egin behar dut? Pues begira, kalkulatu dut erresistentzia hauen baliokidea, hemen hau da R, hemen dauka tensio zatitzaile bat. Orduan tensio hau, hemengo tensioa, V plus, izan behar da, tensio zatitzaile baten balioa da. Sarrerako tensioa, bider. Erresistentzia hau goian, hau da, R zati N-ken bat, zati bi erresistentzien batuketa. Orduan, erresistentzia hau da, R zati N-ken bat, gehi, eta hau R. Hau da, tensio hau. Bueno, orduan hau txukundu behar du pixka bat, hemen goian markatu, hemen jarri behar dut oraindik V bat, hemen jarri behar dut goikoa, R zati N-ken bat, eta hemen faktor komun, N-ken bat, hau geratzen zaigu berdina, gehi, N-ken bat zati bat, N-ken bat bider R, oda, R bider N-ken bat. Orduan, begira, hau joatzen zaigu honekin, eta R guztiak ere bai. Ikusten duzu,
eta orduan hemen geratu behar zaigu V bat, eta hemen geratu behar zaigu bat, eta hemen geratu behar zaigu bat gehi n-ken bat, n. Usten dute? Horrelaxe, hau da, tensio hau da V bat zati n. Hemen daukagu V bat zati n. Orduan VO-ren irteera, VO-ren irteera iturri honen eraginez izan behar da. Hemen daukagun tensioa, V bat zati n, bider honek egiten duena. Kalkulatuta daukagula aurrerago, bere irabazpena dela hau, R2 zati R bat. Vale. Eta horixe honen eraginez. Eta hau bera daukagunez iturri guztientzat, VO totala kalkulatu dezakegu zuzanean, VO totala ez izan behar da. Pues, hau atera zaigu berdina guztietzat. Guztietan hau berdina atera zaigu. Bat zatien ateratzen badugu faktor komun, hau ere bai berdina atera zaigu. Eta iturri bakoitzaren eragina izan behar da, hauxe, V batena hauxe ezan. V birena izan behar da hau bider hau, eta horrelaxe VN arte, hau bider hau, eta orduen emaitza totala hauxe izan behar duze. Arraro egiten da, baina pensatzen baduzu pixka bat horrelaxe da. Garrantzitsuna izan behar da, V plusen balioa dela sarrerako tensioa zatiene. V bat zatiene, V bi zatiene, VN zatiene, eta gero irabazpena berdina da guztientzat. Beraz, VI zatiene bider hau, eta faktor komun ateratzen badugu hori, hauxe geratzen zaigu. Tensio guzti hauen batuketa, eta irabazpen honekin. Vale. Goazen orduen orain azkenekoarekin. Hemen txipinuko dut. Eta hau da, kentzailea. Erresistentzia guztiak ezberdinak direnez, hemen berrilikadura negatiboa daukagunez, tensioak berdinak dira, V bat, V bi, hau nola ebatzi dezakegu. Hau egiten badegu gainezerpen printzipioa gabe, hemen berriz erabili behar dut, honek egiten duena, tensio hau bider bat gehi R2 zati R bat. Horren kalkulatuko bagenu tensio hau, V plus, zuzenean, impedantzia hau infinitoa denez, honek ez dauka eraginik. Intensitatea da honen berdina, honek ez dauka eraginik, beraz tensioa zatitzile bat daukagu, V plus izan behar da, sarrerako tensioa, biderazpiko erresistentzia, zati bien batura. R3, R4. Eta gero, honek egiten duena da, txun. Horein daukagu V bat, honek egiten duena ez da esan dizuedana. Hau lurra izango balitz bai, baina ez. Hemen bai behar dugula, gainezarpen printzipioa. Hor duen, hartu dezagun, azpiko iturri hau aktibatzen dugula, eta hau balio gabetzen dugula lurrera jarrita. Orain bai. Hau kontuan hartuta, tensio izan behar dugu hemen, hau lurra baldin bada honen eraginez VO izan behar da tensio hori, V2 bider R4 zati R3 gehi R4, hau da V plus, bider honek egiten duena, bat gehi R2 zati R bat, eta hoxe izango zen, irteera honen eraginez. Vale, kalkulatu dezagun orain iturri honen eraginez honek egiten duena. Eta hau balio gabetzen badegu. Venga, ia. Hau balio gabetzen badegu. Lurrera, begira, honek ez badauka eraginik, intensitate hau hemen joaten bada, hemen daukagu lurra. Lurra, tensio zatitzaile bat 0 voltiko tensio diferentziarekin, hemen 0 voltio izan behar ditugu. 0 voltio izan behar ditugu hemen. Beraz hemen 0 voltio, eta hau izan behar da, irabazpen inbertsuaren, zirkuituaren analisi berdina. Hala ere, egin dezagun berriz, intensitate hau kalkulatu dezakegu, izan behar da, V bat, zati R bat, intensitate guzti hori hemen diren behar zaigu, betikoagatik, eta VO izan behar da, minus R2, zati R bat, bider V bat. Jazta, orduen begira, kalkulatu dugu VO-ren eragina iturri honentzat, kalkulatu dugu VO-ren eragina iturri honentzat, eta gainezarpen printzipioak esaten digu VO totala izan behar dela bi hauen batura. Beraz, hauxe izango zen emaitza totala. Idatziko dut, R4 zati R3 gehi R4 bider bat gehi R2 zati R bat, bider V2 ken R2 zati R bat bider V bat. Orduen hemen
erresistentziak berdinak baldin badira, erresistentzia guztiak berdinak baldin badira, edo hau betetzen bada, R2, orduen emaitza da, hor teorian daukazuena, ez dudala gogoratzen zein den, uste dute VO totala izan berdela, R2 zati R1 bider V2 ken V1, eta erresistentzia guztiak berdinak baldin badira, VO total izan berda, V2 ken V1. Vale? Hau izango zen emaitza hau betetzen bada, eta emaitza totala hauxe. Kasu honetan, hauxe eskatzen dizugu. Ados, aurrera.